2008an sortu zen, Oreretan, Mikel Azulo Zizte elkartea, kultura elkartea eta Oreretako Errenteriko udalaren laguntzaz. Eta bertan arte eszenikoetan ibiltzen zian batzuen artean sortu zen. Forma edukietan eta egiteko moduetan arriskatzen dien talde, proiektu, sortzaileei plaza emateko gune bat izan da beti helburu. Eta hor sortzen diren esperimentazio eta hausnarketa espazioei bidea ematen jakie bai. Guk aukeratzen dugu benetan, guk nahiko ginuna ikusi. Orduan, espero dugu superondo pasatzea eta pixkatan hitza dira, beti bebai saiatzen gara anitza izatea, gauza ezberdinak ekartzea. Urterik urte beti ezberdina da, batzutan tailerrak antolatzen dugu, beste batzutan ez, sormen bekak, aurten programatu dugu dana, eta, zer iritzi dauen, baina, gu gogotxu gauz.